Gurekin izango ditugu gaur, eragile asko. Eta beraien artean, nahi izan ditugu ikutu arlo desberdinak. Bai? Ordu tardiko tarte honetan, galdetuko diegu, eta hortarako ordenardurak hartuko du Nerea Azurmendi kazetariak, eta egingo duna da, 10 urte honetan, ze izan dan gakua, gure enpresetan euskararen erabileran inguruan eta etorkizunean ze beste hirugako ikusten ditugun nagusi. Azkenean laburbildu beharko ditugu ideiak eta zehaztasunera jo, zeren denbora ez da handia eta pertsona asko dira. Orduan, gonbidatuko ditugu oholtzara, eta bertso terminoetan, Nerea Azurmendi bera, gurekin justo, ez dakit eman dizun astirik ez da urpizkat hartzeko, orduan erdian. Orduan, batetik daukagu hemen ikusten dudana, Ricardo Lamadrid lehen esan da bezala Patxik, Lanekiko presidentea da, eta baita Txabeleta Institutuko Lanbiziketako zuzendaria. Egunon, Ricardo, bai, eseri, hori da. Baita izango dugu gurekin, Jon Mugartegi, Danobateko kalidade arduraduna eta euskara batzorde burua ere, bai? Ondo esaten badot, saiazu, ez badote ondo esaten. Diadema ipiniko diogu Nereari eta mikrofonoa emango dizuegu beste hori, bai? Bestalde, Paul Bilbao daukagu gurekin, Kontseiluko idazkari nagusia, kaixo Paul, egunon? Hori da. Baita izango dugu gurekin, han ikusten dut sartzen nahi dela, Fermi Lazkano, IMH-ko berrikuntza aplikatuaren zerbitzu arduraduna dugu, azkenengo gure zerbitzu berria esan dezagun, azken 4 urtetan gabiltza honekin. Fermin ekarri dugun ontara, zeren bada 10 urte, mintegia izan zaneko lehengo urtean, orduan etorri zan plazaguneko kudeatzaile bezala. Eta ara non, 10 urte da gero, hemen dagoela gurekin lanean. Orduan, perspektiba hori ere nola ikusi duen azalduko digu. Eta, Fermin bera ere euskalgintzan ibilitakoa da, ezagutuko duzue askok. Eta, oraindik beste biolki ditugu hemen, ikusten duzuen bezala. Orduan, zatozte mesedez? Ez hemen daude. Imanol Esnaola, Gaindegiko kudeatzailea, hori da, hemen datu ekonomia, Euskadiko ekonomiaren ikuspegitikan landuko ditugulako hainbat ideia, oso ondo. Eta azkenik, gure Eusko Jaurlaritzako ikerketak eta koordinaziorako zuzendaria, Jorge Jimenez jauna, eskerrik asko, tan hasiate jaunak eta Andriak, barkatu, igual bukaerarako utzi dut trataera, bai? Eta, nola ez, berriz ere Patxik igual eman dizkigu ideia batzuk, baina zehazteko balioko digu momentu honek. Norbaitek, zuetako norbaitek, uste dut momentuen baterako igual badaukala zerbait irakusteko, aldogu agertu niri esaidazue. Baina aurkezpenak egin da, lehenik eta behin barkatu sarrera zalapartatsua, normalean diskretoak egiten ditut, baina arazo mekaniko bat eduki dut, neukez autoak. Aurkezpenak esan bezala eginda daudenez eta esku horrian mai inguru honen nondik norakoak ere oso argi finkatuta daudenez, arazo bat dauka mai inguru honek. Hizlari asko eta denbora gutxi, baina horretan datza hain zuzen aberastasun nagusia. Hizlari asko, ikuspegi asko eta gauzak labur are zehatzagoak. Beraz, aurretik eskatuta bezala, nire lana hemen denboraren komisario izatea izango da nagusiki, denbora kudeatzea. Nik eskertuko nizueke planteamenduaren lehenengo galderari, hain zuzen ere, zer eginda, zer ekarri gaitu ona, zein izan da orain arteko bidea, 5 minututan bakoitzak erantzungo balio bere ikuspegitik eta ordezkatzen duen erakundearen ikuspegitik eta esperientziatik. Funtsezkoetan seguruenik denok egongo gara ados, beraz, nabardura da oraingo honetan garrantzitsua.
Orduan, bi erronda ingo ditugunez, aurrenekoa iruditzen baldin bazaizue, hango muturretik hasiko dugu, eta bigarren errondari emango diogu beste buelta. Gauza pixka bat konplikatzea aldera. Beraz, Jimenez Bek jauna, zurea da hitza 5 minutuz. Eskerrik asko, bai, ikasi gendun, bihal izan duen korreotxo, baina prestatu etorri gera. Karo, gertatzen dena da, nik lujozko telonero bat izan detela eta gaiaren erdiak noski zapaldu dizkit, beraz niri geratzen zaidana da, arek Patxi Bastarikak esan dakoetan sakontzen saiatzea. Eta hortako, denborarik alperrik galtzeko lanitz programari helduko diot. Hemen aipatu den bezala, 1987an jaso zen Euskal Herrian lehendabiziko aldiz, orduan Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako idazkaritza nagusi izan haren eskutik, Quebeceko gobernuaren lan munduko hizkuntza politikaren berri. Eta 1980an, hainbat jardunaldi egin ziren, hango hizkuntza politikako arduradunen eta Jaurlaritzako eta Euskalgintzako hainbat eragileen artean. Horren segidan, Euskararen aholku batzordeak zenbait irizpide finkatu zituen eta 1981an hainbat enpresatan esperientzia pilotuak sustatzeko helburuarekin 5 urterako hitzarmena sinatu zuten. Alde batetik Eusko Jaurlaritzako 2 sailek, lan eta gizarte segurantza sailak eta nekazaritza sailak, eta hizkuntza politikarako idazkaritza nagusiak, 3 foru aldundiek eta Eluiar enpresak. Lehen esperientzia pilotu horretatik, 1987an lanitz programarako jauzia egin zen eta ordutik hona etengabe ezagutu dugu izen bereko urteeroko deialdia. Enpresetako Euskara Planak eta Euskara Plan horien kudeaketa sustatzeko helburua duen deialdia. Datu nagusiak, 18 urte hauetako datu nagusiak, izango lirateke batetik enpresa ezberdinak, Patxi Bastarikak esan duen bezala 218 dira. Eskabideak ordea 2100-dik gora izan dira, 18 urte hauetan, 2100-dik gora. Guztira, enpresa ezberdin horietan planean sartu diren langileak 84.000 inguru dira. Eta erabili den dirua, esleitu den dirua, Eusko Jaurlaritzatik programa honetarako 18 urte hauetan 26,6 milioi euro izan dira. Lurraldei begira, Arabatik 28 enpresa sartu dira, Bizkaitik 160, alegia 118, eta Gipuzkoatik enpresa erdien pasatxo, 155, 230 enpresa. Gaineratuko nuke baita ere lanitz bidez laguntza jaso duten 218 enpresa horietatik gehienek 181 hain zuzen ere, hau da, 340 enpresak, 10 urte baino gutxiagotan jaso dute laguntza. Eta datu sorta hau amaitzeko aipadezadan 5 urte baino gutxiagotan aurkeztu diren enpresak 162 dira. Datu ez gain, aipatu nahi nituzke, lanitz programa honek azkeneko 2 deialdiotan ezagutu dituen 3 berrikuntza nagusiak, nik uste hori dela kasik azpimarragarriena. Alde batetik, indartu egin dira puntuazioan euskara zerbitzu hizkuntza eta bereziki lan hizkuntza gisa erabiltzeko proposatzen diren ekimenak. Bigarrenik, bikaineko lotura ere indartu eginda puntuazioan, alegia helburuak neurtzeko sistemarekiko lotura, helburuen lorpena neurtzeko sistemarekiko lotura indartu eginda. Eta hirugarrenik, 2005an erkalgo profesionalentzako diru laguntza bideratu da lehen aldiz, profesional euskaldunek euskaraz gero eta gehiago lan egin dezaten. Aipatu behar da, zuzen ere, oso harrera ona izan duela lan hildo honek, oso bereziki abokatuen aldetik, abokatuen elkargo profesional aldetik, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldetako arka aurkeztu baitira, 2005an. Ondorengo, eta denbora guztia zerretzeko, ondorengo saiorako utziko dut guretzako funtsezkoena dana, Euslan programa pilotuaren aipamena, lehen Patxi Bastarrikak lehendabiziko datuak eman ditu, baina nik bigarren errondan landuko dut. Oain besterik gabe eta presak atakorrik aipatuko dizuet bikain ziurtagiriaren ondoren edo inguruko datu nagusiak bere horretan nahiko adierazkorrak direlakoan. 1989 ziurtagiri eman dira, 2008tik 2014ra, gehienak 169 zerbitzuen alor pribatuko entidadei dagozkienak dira, 126, 169.
€15 industria sektoreko enpresentzat joan da, eta €16 erakunde publikoentzat. 24.000 gora langile daude, erakunde horietan guztietan. Eta ziurtagiriaren mailari dagokionez aipagarria da, goi mailakoak €131 dira, erdi mailakoak, tarteko mailakoak 54, eta oinarrizkoak €125. Horrek esan nahi du, datu guretzat importantea, goi mailakoak gehiago direla, oinarrizkoak, baina hori deigarri egiten zaigu. 75 entidade ebaluatuko dira 2015ean, eta, asebetetze maila aipatuko nuke, bukatzeko, eta geratzen ziren denbora apurrean. 572 kide daude gaur egun klubean, eta horietatik 186 ebaluatzaile aktibo izango dira aurtengo edizioan. Pasatu naizela uste dut. Baina bigarren errondatik deskontatuko dizut minutua, ez kezkatu. Emaitza berdin izango da azkenean. Zure duzu hitza. Egunon, arrotz sentitzen naiz eremu hontan, ni ez nabilelako zuek zabiltzaten eremu honetan, eta nolabait kanpotik nator, gure lanaren nolabaiteko emaitza bat azaltzera. Eta gaur azalduko duen emaitza bide bat ez dator, joan den urtean UEMAk eskatuta azken urtetako lurgune euskaldunaren bilakaera sozioekonomikoaren inguruko datu batzuk eta aztertzen genbiltzala eta zenbait lan egiten, beste egitura produktiboa aztertu genuen. Eta egitura produktiboaren azterketa honek zenbait ondorio nahiko garbi utzi zizkigun, eta horregatik nator pixka bat ona gaur zuekin. Eta horri lotuta, esate baterako, aurkitu edo ikusi genuen ondorioetako bat zen, nolabait ere, lurgune euskaldunak oso ezaugarri desberdinak izan arren, nagusiki oso elementu industriala zuela, industria presentzia indartsua zuela, eta nolabait ere, batazbesteko enpresen tamaina gainera, ohikoa baino haundixeagoa zela, esan dezagun, 50 langiletik gorako enpresen presentzia handiagoa zela, baina horrekin batera, beste zenbait gauzare bai. Eta beste maila teknologikoa apalagoa zela, era berean ere, enpresa horien jabegoa, ohikoa baino, maila apalagoan zegoela bertan, udalerrian bertan, eskualdean bertan, asko eta asko kanpoko jabegoa zutela, eta horrekin batera ere, lurgune euskalduneko, edo lurgune euskaldunean, geratzen ziren herritarren formazio maila ere apaltzen ari zela. Hone guztiak nolabait ere kontestu batera garamatza, eta hemen 10 urte ari gara hizketan, baina zaudete hemen zenbait enpresa hamarkada batzu garamatza zuena gai honetan, eta kontestu hain zuzen ere zen 1980 aurretik, enpresa pixua, industria zarra, eta nolabait ere enplegu multzo handiak sortzen zituena kualifikazio apalekoa baldin bazen, gero birmoldaketaren ondoren etorri zitzaigula, esan dezagun, enpresa teknologikoki aurreratuago bat, formazio premia handiago bat eskatzen zuena, hor sartu zineten zuetako gehienak, profesional gazteak formatuz, euskaraz formatuz, nolabait ere uin hori harrapatzeko, baina 2007 geroztik gauzak asko aldatu dira, hainbat arlotan, ongi dakizunez enpresa munduan, eta oraintxe, 2012 geroztik edo esan dezagun, esportazioen gorakadarekin, joera teknologiko berriekin, ikusten ari gara, nolabait ere sortzen ari den, bai jarduera ekonomikoa eta sortzen ari den enplegua ezagumenduan intensiboa dela. Eta begiratu besterik ez dago, zenolako bilakaera izan duen ezagumenduan intensiboak diren enpleguen proportzioak, eman dezagun Alemania batean, ikusteko nolabait ere gurean ere zein izango den joera hurrengo urtetan. Joera hori lurgune euskaldunean dagoen enpresa ehunaren ezaugarriekin alderatzen baldin badugu, ikusten dugu, eta ondorioetako bat garbia zen, nolabait ere badagoela ahulezia puntu garrantzitsu bat. Hau da, gaur egun ezagumenduan intensiboa diren enpresa gehienak debagoienak enduta eta debabarren azio zer, hiriburuen bueltan eta poligono industrial jakinetan metatzen ari da, eta nolabait ere galbidean sartuta dago, azken 2 hamarkadetan ezagutu dugun eredu, esan dezagun, disperso hori. Ez hain dispersoa ere, baina beraz, galbidean. Eta honek nolabait ere, gaurko gaiari gehitzen dio elementu bat, ezta? Nondik jo, eta bereziki euskaldungo potentzial handiena dagoen eremuetan, hain zuzen ere, joera berriari eusteko
bai joera teknologikoari eta baita joera kasu honetan gurea hizkuntzarena soziolinguistikoari ere, ezta? Beraz hor elementu garrantzitsu badago. Ez nuke ahaztu nahi eta azpimarratu utzi nahi, mugikortasuna izugarria zidela Lurgune Euskaldunean. Beste inon baino gehiago logikoa denez gaur egun bertako gazte edo profesionalek lehen egiten ez zuten distantziak egin behar dituzte lanera joateko. Beraz horrek ere badakar bertako giza kapitalean nolabaiteko ez dut esango galera, baita galera ere. Eta azken batean horrek zalantza batzuk sortzen ditu etorkizunari begira, ziur naizena zuetako batzuen mailan egongo direna eta momentu batean instituzioen mailetan ere egongo dena. Bete-betean eman duzu diagnostikoen eta 5 minutuetan, beraz? Ia ereduak aurrera egiten duen. Egunon denei. Azkenengo 30 urteetan tokatu zait egotia erakundeen enpresen kudeak eta batzorde buruetan, eta beraz tokatu zait euskaltzale eta euskara bultzatzaile moduan kudeatu beharra benetan jendea, baina ez bakarrik jendea. Beraz, nire ikuspegia orokorragoa izan zitekeen, baina gaur zentratuko naiz pixka bat zer egin horretan. Zer egin dugun, zer egin dudan, eta zer egiteko moduak edo behintzat berplanteatzea bigarren zatixan zehatuko dana. Hemen ikusten ditugu kurba batzuk IMH-ren kasua adierazten dutenak. Nire tesi orokorra da hobetu indela, oaintxe goazela industria munduan edo zerbitzu munduan, enpresen munduan euskararen presentzia areagotzen, baina berandu hasi ginelako, beste arlo batzuetan euskararen presentzia kalean, aixian, instituzioetan askoz lehenago hasi ginen, beraz oaintxe hasia da moteltzen hango kurba, enpresa munduan ez da moteltzen ari asko, baina moteldu ingo da. Hau da, IMH-en adibidea, erakunde desente euskalduna, 9% besterik ez da erdalduna, 8 lagun dira erdaldunak, beste denak euskalduna dira, hezkuntza arlokoa, zerbitzuak ematen dituena, eta euskara plana duena azkenengo 10-12 urteetan. Eta kurbak ere apaldu egiten dira. Orduan, nire galdera da, orain arte induguna oso ondo india dago, baina iristen ari gara apaltze kurba batzuetara, eta nire galdera zergatik iritsi garen horretara. Eta niretako iritsi gara horretara 2 arrazoi nagusirengatik. Batetik, pertsonak. Fijatzen bazarete, berdea, lankide euskaldunekin ahoz egiten den portzentaia da. Berdea da, ziero euskeraz edo batez ere euskeraz. Eta iristen gara 75 hor inguruan. Baina fijatzen bagara, behian, lankideekin beti euskeraz, grisea dana, harrigarria da ez garela 30-tik gora inoiz egon. Eta gaina apaldu indela. Badakigu euskalduna garena, baina beti ahoz euskeraz ez du egiten 10% baizik. Beaz, pertsonek oraindik ere badugu zer eginik eta gizarteak goazen esate orokorrean badu pertsonen gogo, jarrera eta zer egina bultzatu beharra. Pasaurrea. Idatziz, antzeko gauza bat gertatzen da, beti beherago eta zergatik beherago. Alfabetatze problema bat alda. Ez dut uste denik, toki batzuetan izango da, gure kasuetan eta gure bezalako erakundeetan ez da, Gipuzkoako toki askotan, Bizkaiko Lehartibai, Bermio, Gernik aldean ez da, eta niretako bigarren motiboa da. Ez gara aurreago juten, tresneri ez dugulako nahikoa euskalduntzen. Gero bigarren saioan ikusiko dugu tesi horren zela gauzatzen dudan, baina uste dut tresneria, ofimatika, makinekiko hizkuntzak, pantailak, ez dugu nahikoa euskaldundu. Eta gainera atzera egiten ari gara, adibide batzuk emango ditut nabarmenak. Eta azkenengo datu bat. 2 urtez egin dugu ikerketa bat, 1500 ikaslerekin praktikak tailerretan nola egiten dituzten neurtzeko. Lanbide Heziketatik, komunitate autonomo osoan,
urteten direnetatik 10-tik 8 euskeaz lan egiteko gai dela dio. Benetan nahi 6, hau da, 10-tik 6 dioe nahi dabela euskeaz lan egin. Eta benetan iristen dira 29 lan egitera. Inkesta soziolinguistikoa dio 29an dagoela zifra hori. Hor non bait, 20-30 bitxartian, oin 10 urte baino eskoz aurreago, baina 2 urte egin dugu eta mantendu egiten da zifra, ez da aldatzen. Programa batzuk ikusi du diputazioak martxan ipini duen bat, espero dugu bide horretatik hobetzea. Baina 10 ikasletatik 8 gai dira, 6 nahi dute, baina benetan 3 bakarrik egiten dute euskeraz lan. Zergatik? Ni uste dut, gero ikusiko du, pertsonen gogoan eragin beharra dagolako gehiago, eta bigarrenik tresnerietan, hau da, produzioarekiko bitartekoetan eragin beharra dagolako askoz ere gehiago. Paul Bilbao, mesedez. Bueno, egun hon eta, saiatuko naiz 5 minutu horiek errespetatzen. Nereak galdera hori egin zigun, ezta? Zer egin dugun, bakoitza zein bere perspektibatik azken urte hauetan. Orduan, nire bat kontseiluaren ordezkari gisa, balako ariketa bat planteatu nioen ere buruari, ez? Eta, hiru hitu edo, ikusi nuen, kontseiluaren bizitzan edo eremu sozioekonomikoari, lagun munduaren euskaldurentzeari dagokienez, zen nolako jardunak egin diren. Nik uste dut, lehena da kontseiluaren sorrera bera. Alegia, kontseilua sortu zenean, berez, bai Euskarari akordioa hor kokatu zen, bai Euskarari akordioaren helburu nagusia, Euskararen berreskurapen prozesuan, prozesuaren atzean, gizarte sendo bat atzean zegoela, hori erakutsi nahi zen, baina horretaz gain, hasieratik bertatik kontseiluaren iritziz, hor ikusten zen, batetik normalizazio prozesua azkartu behar zela, alegia zaila ikusten zela erritmo horietan hizkuntzaren berreskurapen prozesua amaituko zela, eta horren ondorioz, bai Euskadi akordioaren plan estrategikoari ekin zion kontseiluak. Eta hori zen, ikus dezagun batetik badakagula gizartearen babesa, eta hori nolabait islatu egin zen, baina bestetik lor dezagun nolabaiteko adostasun bat, bai eragile sozialekin, bai ere politikoekin, bai euskalgintzarekin, bai lan munduko eragileekin, eta diseina dezagun guztion artean, Euskararen etorkizuna, Euskararen berreskurapena bermatuko duen plan estrategiko bat. 2000 urtean ekin zion kontseiluak plan estrategiko horri, neko zera konplexua izan zen, baina hor hainbat sektore definitu ziren, eta noski gizarte bizitza talan mundua bertan kokatua zegoen, eta hortaz, sektore horiek eta sektore horien barruan zeuden eremu horiek, zeinek bere plangintzari ekin zion. Izan ere, hori hasieratik bertatik ikusi zen, gauza bat dela, Euskararen alde egotea, baina egotetik egitera pasatu behar zela. Eta Euskararen alegia, bai Euskarari akordioaren plan estrategikoaren muina hori izan. Alegia, eragileek berek aztertu behar zuten eremu bakoitzean, lurralde bakoitzean, sektore bakoitzean, zein beraien egoera, eta horren ondorioz neurri normalizatzaile batzuk erabaki. Eta gero, eragile eta erakunde horiek neurri normalizatzaile horiek nolabaiteko kronograma batean sartzea. Alegia, hor bere garaian Euskaren konpromisoa ere deitu zitzaion kanpainarri, ez da, nahi genuelako eragile horiek partaide sentitzea. Iruditzen zai gaur egun Euskal Herrian, Euskaren inguruan egon den adostasun handiena gertatu zala orduan, alegia 900 eragile, enpresa, sindikatu eta abarre baino gehiago hartu zutela parte, baina guztiek konpromiso argi batekin. Horrekin bat, kontseiluak tresna bat abian jarri nahi izan zuen, ezta? Hor nolabait erakunde eragile eta enpara hauek hartzen zituzten neurri normalizatzaile horiek eta hor tenpuz horietan kokatuta zituzten neurri horiek ebaluatzeko tresna bat sortu zuen. Hor kokatzen da, bai Euskarari ziurtagiriaren sorrera, ezta? Nolabait, konpromiso horiek hartzeko prestutasuna zeukaten eragile horiek guztiei laguntza bat ematea, metodologia zehatzat baliatuz, eta beti ere bermatuz konpromiso horiek ere
modu progresibo batean hartuko direla. Alegia, hor, bai Euskadi akordioan, berdin da eremu ekonomiko enpresa batek edo sindikatu batek, batek engainamendu katzen zituela, nolabaiteko zertifikazioan gozala horrek aurrera egingo zuela. Orduan hori izango eztekien ustez hau gure lehenengo fasea, ezta? Bai Euskadi plan estrategikoa, gehi gero hori garatzeko abian jarritako ziurtagiria. Bigarrenik, igual 2009an kokatzen dugu, horre kontseiluak ekarpen politikoago bat egin nahi izan zuen, orduan gure batzar nagusiak hizkuntza politika berretara egingarria onartu zuen, eta nola ez, hor ere, proposamen bat egiten zen, Euskarak aurrera egin zezan, eta Euskaren berreskurapen osoa lorzedin, zein izan beharko zuen, Euskara beharko lukeen beste korpus juridikoa. Eta nik uste hor badagoela elementu interesgarri bat, hain zuen ere korpus juridikoa, eta hizkuntza politikaren garria sari garenean, gu beti defendatu izan dugulako, hizkuntza politika egiten dienan badiela bi eredu. Bat dela arau bitartez eta bestea sustapen bidez. Biak ala biak beharrezkoa dira. Alegia, hizkuntza ez beharrezkoatuko bakarrik korpus juridiko egoki bat duelako. Alegia, sustapen neurriak ere behar dira. Baina horren aldiz gukatu genituen, neurriak hartu beharko liratekeela, bai, arauaren bitartez, araua ezin iriz daitekeenean, orduan sustapena ere hor kokatu beharko genukela. Hori izango ez bigarren fasea, horren soa eta hirugarren fasea, gure aholkularitzekin egindako hausnarketa baten ondorioz etorri izan, ezta? Gure aholkularitzak hartu ziren, 2009 aurrera edo nolabait Euskara plana garatzen zuten enpresa, nolabaiteko geldialdia zegoela. Eta azterketa bat egin genuen, zergatik izan zitekeen geldialdi hori. Gure aholkularitzekin egitez aparte, bai eragile sindikalekin, enpresario elkargoekin, kooperatibekin, instituzioekin, beraien iritzia eskatu genien, eta hainbat ondorio hartu atara genuen. Lehenik eta behin, egia ere bada hori oso garrantzitsua delako, 2011an Jaurlaritza berak prospekzio gabineteak txosten bat atara zuen Euskararen jarrerak eta barrekoak, eta hor datu interesgarri bat ikusi genuen, ezta? Horre jartzen zuen, herritarren euneko 81, iruditzen zaigu oso datu esanguratsua dela, kontsumitzaile eta erabiltzaileek saltokien enpresa administrazioen aldetik euskara zein gaztelaniaz hartatuak eskubidea dutela esaten dute. Hori oso garrantzitsua da, azken finean, hizkuntza politikara egingarri bat egingo bada, herri babesa edo izatea hori funtsezkoa dalako, ezta? Eta, hausnarketa horren ondorioz guk hiru ondorio nagusia atara genuen. Batetik, hori ere komentatu da, egia da lan mundu euskaldutzean, hainbat langileen eta hainbat enpresaren borondatea funtsezkoa izan dela, alegia horri ere aitortza egin behar zaio. Bigarrena, instituzio batzuetatik, Euskal Herria osotasun hartuta, argi dago ez dela inolako, politika bai egon da, baina ez guztu Euskal Normazioan aldeko politikak, eta, Euskal Autonomia Erkidegoan politikak asko oinartu direla sustapen bidezko politiketan. Tor, elementu interesgarri bat ikusi genuen Euskara planen bilakaeran, ohartu ginelako nolabaiteko araubidean hartu denean, Euskara plan edo gutxienez guk kudeatzen genituen datuetan, Euskara plana abierazten zuten enpresen kopurua gora egiten zuela. Zateako, 2003an EAN onartu zen kontsumitzaileen legea. Hor, nolabaiteko neurri batzuk esartzen ziren. Ikusten badugu datuetan, 2004an gorakada izan zen. 2008an ondatu zen kontsumitzaileen eskubideak onartzeko dekretua. Hori ikusten genuen, hori ere gorakada izan zen. Hor iruditzen zitzaigun, hor korrelazio bat zegoela, nolabait alako araba sortzen diren horrek ere, badakala eragina Euskara planen gorakadetan. Eta azkena, eta lehen ere Patxik esan du, egia da, aurrera goazela, baina unibertso osoa kontuan hartzen baduru, emaitzak ez dira honak, oraindik hainbat ere mudakagu eskalduntzeko. Eta minutu erdian, iruditzen ergo, nik kontseiluaren bidez, kontseiluaren izenean hitz egin nahi, baina nuke astu nahi, azken urte hauetan, hizkuntza aholkularitza eskaintze duten enpresek egindako lana. Zut hori ere, aitortu behar zaie, bi norabideetan, bai metodologiari begira, hizkuntza aniztasunan kudeaketari begira, iruditzen zait, hor lan ederra egin dutela, eta gero bestetik nik uste dut goraipatu behar dela erakunde edo enpresa horiek sustapen lanean egindako lana. Nik uste dut, ezin jatekela gaur gogoeran egongo, hizkuntza aholkularitza eskaintze duten enpresa horiek sustapenean egindako inbertsioa egon izan ez balitz. Eskerrik asko, eta eskerrak azkarritza egiten duzun. Horrela, asko horrezen duzu. Tira, mila esker. Egun ondan hoi, espero 2 minutu bat beste sobratzea igual. Ez. Kapitala badezu, besteek ere pixka bat dute eta zuk ere bai.
Bueno, zuk esan dako erantzun eman nahi zen, zer egin dugu eta dano batera, ni pizkat dano bat aldera mugatuko naiz, azkenin 15 urtetan da kasi hasi ginena euskara arloan lanian, eta ni pentsetot bat egin duguna izan zala hasieratik, lankideak laneko eskatzen zuten eskabide bat ere erantzun eman. 89an edo hasi ginen hartan langileak gaur eskatu zuten zergatik ez euskara erabili lan hizkuntza bezala ere edo lanean euskara. Orduan, esan dezagunik utzetik azte ginela. Eta hori dela eta sortu zen euskara batzorde bat lehengoko osatu, eta handik aurrera zer lan asko. Enpresan helburua lana ukitzea eta lan asko itxea da, baina ez euskarari begira baizik eta berein produktuari begira. Eta hortik kentzia ordu batzuk edo baliabide batzu euskara dedikatzeko ere, nik da ipagarrisa izan behar dela azkenin. Ez da helburu bat modu, baina zuzendaritzatik eta kontsuelo hartora kooperatiban izaten dena organo nagusia onartzen dira loko gauzak eta euskararen arloan lan egiten hasi. Lehenengo bat zango nahan behar, misio bat definitu. Hartuta euskara beste enpresan kudeaketa izango galitza bezala, misioa definitu euskara zer nahi dugunein. Eta hori misioa, bi iruditzetan izango litzake euskara lan hizkuntza bihurtzea ere. Guk 180 gora dano bat aldean atzen jatzerrira begira saltzen da produktua, eta askotan horla begira esaten da eta zertako behar dugu euskara. Baina, bestaldetik izan behar dugu, 160 orduan garaian, 160 elebiduna da euskalduna zala, gaur egun beste bide batzuei esker, 180 heltzen gara, 185 igual, eta orduan zergatik ez etxean euskara zeingo dugu behintzat, nahiz eta gero saldu ingelese zein beharko duen edo beste hizkuntza baten. Eta horretarako euskara batzordea eta horrek estrategia bat definidu, plan estrategikoan ere azken jari bat sartu, euskara izan dezala lekua ere, eta nire plan estrategiko bezala jarri zenbat urtetan zer nahi den lortu ez, eta urteroko gestio plan bat ere. Azken izan dugu bezala, gestio plan bat enpresan kudeaketa izaten bezala, euskarak auki dezala bere lekua hor. Horrek izan dira pausuak egiten joan garenak, eta horrekin batera, azten ziren lehengo hizkuntza irizpide batzuk definitzen. Lehengoan, neku apalak, agian 2001an definitu ziren batzuk, eta ari erantzuna eman izan, ibili izan gara, pentsa 15 urtetan, eta aurten esan dezagun, horrek berriztu ditugula. Igual lehengoak bete ditugula, edo neurri baten betetzat eman ditugu, eta jarri ditugu hizkuntza irizpide berria, igual sakonagoak, zabalagoak, eta neurtzeko sistema bat, etorri zaigunez Eusko Jaurlaritzatik bikain posibilitatzen duenez horrek neurketa bat egitea, horren araberako irizpide batzu definitu, eta gero Euskara Batzordean lana, zango nuke horrek ere betetzen saiatzea izango dela. Zango nuke zutabe nagusin modun, pauso bakoitza, hizkuntza irizpidea definitzen denin, beti saiatzen garela zuzendaritzako onartzea. Kontsuelo hartorak onartuta, esan zaun, 3 hankatan utzi behar dugula euskararen sustatzea lanean, ez? Eta hizkuntza irizpideak izango zen bat, 2001an definizioerelako 2015an berriztuta, hizkuntza eskakizunak, euskara lan hizkuntza nahi badugu ezin dugu eskakizunak auki gabe eta lanpostu guztietako definita edo hizkuntza eskakizun batzuk. Hau da, oinarrizkoan esan dezagun danak bermatuta dagoela langile berri denak azken auki behar dutela, eta hori Kontsuelo Hartorak onartuta dago, eta gero beste euskara batzorde bat egotea edo euskararen alde lan egingo duen batzorde hori. Eta hori ere, horren osaketa eta nola funtzionatu behar duen, hori ere onartuta eukitzea Kontsuelo Hartorak edo zuzendaritzak esan dezagun. Orduan, 3 zutabe horiekin behintzat esan zuen mantendu aldugula euskararen erabilera edo euskararen aldeko lana egitea enpresatan. Eta hortik aurrera beste dana urteroko lana egoten da. Urteronako motivazio ekintzak egin, konkursoak, hizkuntza irizpide horiek betetzeko lanak eta baliabideak prestatu, dokumentu pila eta pila euskaratu, esan zuen gaur egun normaltzat hartzen dela euskara egotea edozein dokumentu, inkluso euskara utzez, egon aldana. Eta gero baliabide arloan, horretan indire lanak, izte egiteniko bat, egin zana txiki, lehen edurna izan da, poltsikoko hori zana, gaur egun web horrian publikoki danak eskuragarri dauen makina herramientako izte egiteniko bat. Da, eskusak entzea bezala, makina herramientan ez dakigu nola euskaraz egin, izte niko asko dago eta nola erabili,
horiek prestatu. Eskuliburu teknikoa deitzen duguna, normali mekanikan beti erabili izan den eskuliburutxo tekniko bat hori euskaratu zen eta euskaraz atera zen. Eta gero, inkluso web horrian, azken atal bat, konpromiso bat hartu web horria bera produktu denak euskaraz eskaintzeko, euskaraz lortzeko, edo, kanpotik eskabideak baldin badude horre irantzuteko baliabideak ezarri ere, eta webgunean ere euskarareko konpromiso bat jarrita dago, eta horrekin esaten zer erantzun aldogun. Beste hemen aurkezpenean 1000 gauza eukidut, baina azkar kontatzeko ni beste dut hori izango nuke. Lehen zan lan asko, ordu asko dedikauta, biharroa patxik izan den modun emaitzak gero ikusi ditugu, eta igual emaitzak ez dira nahi bezaine onak, baina egindako lana hor dago, eta egin beharra dagoela. Ez dira gutxi kontatu dituzunak, eta gainea soberan denbora, beraz? Bale, bueno, egunon, nibe espero labur egitea. Bueno, lanekik egin du, lanekik 2000 hasi izan, eta ordutik bere asmo bardila mantendu du. Lanbide Heziketarako euskarazko materialgintza sortzea. Uste dugu horren eraginez, euskarazko zikloen eskaintza handitu indala eta bideratu indala. Eta be eredu ere hortxe dago, lehen patxik aipatu den moduan. Bestalde batetik, Lanbide Heziketako ikasleak lantokiko prestakuntzako modula euskaraz egiteko ekimenak eta bultzatu dira. Besteen beste eiteko asmoa eta lortzeako asmoa dago goi-mailako zikloetan ematen den proiektuko modulo horrekin, eta besteen beste dualarekin ere. Hori lehen Josan Egainak aipatu duen bezala, beste erronka bata. Honik arlo hauek dira enpresekin kontaktuan jartzen dituzten zubiak, eta horrek burutxea oso garrantzitsua da ikastetxetan 3 arlo hauek lantzea, ez? Batetik euskara planak, ikastetxetan, Lanbide Heziketako ikastetxetan euskara plan potenteak izatea, beste batetik hitzarmenak, eta beste batetik nola ez diru laguntzak, ez? Guzti honek atzetik badakar bere gastu eta bere kostua. Eta gero 3. puntua eta azkena, horretik esan dizu labur egingo nuela, ikastetxeetako, Lanbide Heziketako ikastetxeetako euskara planak burutxeak argi dagoena da barruko egoerak eta barruko klimak eta barruko harremanak eta bestera batera bizitzia dakarrela, ez? Beste marko euskaldunago baten eta horrek gero badakar lehen aipatutako pertsonen jarrera hori, ez? Gero eta jarrera hobe izatea euskararekiko, klima hori askoz ere hobeago dela. Eta, nik uste denboraz nagoela ez da. Denboraz, bigarren txanda ere zer horrek hasi behar duzunez, aurreratzen dizut 3 minutuko diru bankua beteta daukazula. Ez dena den denborarekin daukadan obsesio hau, ez da nire gaiztakeria intrinsekoa. Denbora aurreztea ondoren, eztabaida galderak, iradokizunak eta hoiei guztiei ere tarte bat uzteko, iruditzen zaidanez hemen entzun direnetatik tiraka oso urrun joan gaitezkela. Bigarren galdera, egiteragoan aurreikusita zegoen moduan, guztiok jaso duzue aurretik. Aurrera begira zer? Zer egin daiteke eta nik horri nabardura bat eta tranpatxo bat erantziko nioke. Zer egin daiteke eta nola jardun daiteke, ze antzekoa da baino ez da beti berdina, zer egin eta nola jardun, eta gero zuek egingo dituzuen ekarpen horietan zer egin, nola jardun eta zein izan daiteke bide amankomuna edo erreten berean nola jarri daitezke aurretik ikusi dugun moduan esperientzia, jarduera eta ikuspegi nahiko desberdin hauek guztiak nola jarri erreten berean horrek guztiontzako baliagarria izan daiteken frutua eman dezan. Beraz, oraingo honetan alderantzizko bidea egingo dugu eta erlajatuagoak izango gara denboraren aldetik. Aurreneko txampan asko estutu zaituzte dalako. Bale, beharko puntu honetan luzeago joko dago, guk lanekin izenean zintan jaso dugun usta, alde batetik guk 10 urteetan 395 material barri sortu dira, euskeraz. 2015 adibidez, 326 material izatetik, 2015an 701 material izatera pasau gara, batez ere arlo hauetan, mekanika, elektrizitatea, osasuna, gizartea eta kultur zerbitzutan. Ereduko eskaintza ere aipatu da, hori handitu egin da, nahi beste ez handitu,
2009an adibidez 6.500 ikasle gutxi gora bera izatetik, 2015an 9.250 ikaslera pasatu gara. Euneko 3,5 igo da, ez da, espero beste, baina, hor badaukagu lana. Lantokiko prestakuntza ikasleak euskaraz egiteko ekimenaren ondorio horretaz, ondorioz, 2012-13 urtean, ikasturtean, 2.356 ikasle lan prestakuntza euskaraz egin zuten, eta ikasturte honetan, bukatuan ikasturte honetan, 2009 ikaslek egin dute. Hor badago, diru laguntzak, izan direnak aurten Gipuzkoako Foru Aldunditik asko lagundu du. Beste alde batetik, hizkuntz normalkuntza planen bitartez, ikastetxetako euskalduntze giro hori hobetu egin da, eta argi dago bertako bai dokumentuak, harrera planak eta registroak eta guzti hori euskalduntzak bere eragina izan duela. Hori behar bada ustari dagokionez, eta gero beste, aipatu duzun beste puntuari dagokionez zer egin hemetik aurrera, zelan jardun hemetik aurrera ez. Tamalez badakigu euskararen egoera zein dan, ez, bat ez begure arloan, eta erdarak eta inglesa badauka bere tokia, eta finkatu gainera, eta euskarak ere beharko luke bere toki hori, ez. Azken finean, hori da gure nortasun agiria. Gero, lanekiren ekarpena zein izango da, azken finean, euskara bermatzeko, lanbide heziketan euskara bermatzeko eragile aktibo bat izatea, materialak sortuz, adibidez, lantokiko prestakuntza euskaratzeko baliabideak eskuan jarriz, lanbide heziketa eta enpresan arteko euskararen presentzia handitzeko proiektuak eta forotan parte hartuz, azken finean, euskara uztartuta dagoen bai enpresetan, bai ikastetxeetan argi dagoena osasunaren adierazgarri dela, bai enpresarena eta baita ikastetxe horrena. Gero lanbide heziketako irakasleak koordinatu eta indarrak bildu, material berriak eta ekimenak sortzeko, irakasle asko eta asko daude beuren kabuz materialak sortzen, horrek indarrak batu eta dosifikatu beharra dago. Eta alde ninen, lanbide heziketako sailburu ordetzan eragin euskararen presentzia handitzeko. Beste alde batetik, lanbide heziketan, okitu beharreko atalak edo zeintzuk izango litzateke, esan bezala, sailburu ordetza euskara berariazko estrategi plan bat izatea, propio euskararako, batez be, lanbide heziketako pertsonalaren inguruan, hizkuntz perfilak, gero zikloen eskaintzak eta matrikula ere hor berrikusi berra legoke, eta gero materialak eta baliabideak. Gero bestaldetik, ikastetxeko planekin jarraitu. Orain arte bezala, lantokiko prestakuntza, proiektu modulua, duala, ezarautuko prestakuntza, eragileen harremanak ere euskaraz izateko derrigortasuna jarri, barneko giroa eta motivazioa, euskara lanerako eta bizitzeko erramita bezala erabiltzea. Gero, euskarazko ziurtagiriak lortxera bultzatu, ez? Horrezan ditugu, bikain ziurtagiria, bai euskarari, eta guztiok bultzatzea, batez behik lanbide heziketako ikastetxei begira. Gero, irakasleen jarrera aktibo bat izatea, eta irakasleen jarrera aktibo horrek pizgarri bat izatea eta batez ere aitortza, askotan irakasle askok badute jarrera hori, baina gero ez dute aitortzarik, aitortza bat egon beharko litzateke. Eta irakasle horien banakako lan aktibo horrik apurbete bere errekonozimendua aitortza izatea. Eta gero, proiektu berrietan, ikerketetan, garapenean, zein berrikuntzan parte hartze aktiboa izatea. Den euskalduntxera bidera eramanez, ez? Uste dut hemen gauden guztiok badakigula ez bakarrik gure euskaldun enpresak. Gure lanbide heziketa ere eredugarria dela, lehen patxik aipatu bezala. Eta ez bakarrik Europan, baizik eta mundu osoan, ez? Orduen gure lanbide heziketa, kalitate handiko lanbide heziketa baten bilakatu bada azken urteotan, gure ustez ez da kasualitatea izan, eta horrek esan nahi du euskararen osasunak ere hobera induela. Apalki, baina hobera induela. Gure lanekiren beste zereginetako bat izango da, nola gure enpresak
sektore esparru eta arlo berriak ikertzen ari diran, etorkizun hurbil baten langile berriak beharko dira, ezta? Perfil berriak eta ezagutza oraindik ez dakizkigun ezagutza berriak. Lanikik hor zur egon beharko du, batez ere etorkizuneko langile horiek euskaraz ikasteko eta euskaraz ikasteko eskubidea bermatu izateko. Azken finean oraindik ez dakigu perfil horiek edo ezagutza horiek, gaitasun horiek nondik nora joango diren. Eta bueno, hau da nik esan beharrekoa. Egin duen bidea erakutsi digu Dano batek eta konta iguzu zer daukazuen aurrera begira. Bueno, nilen gorde dut bai, datu pila bat naukizan, ze guztia jaso dugu eta ez da oin kontatzeko, baina, bueno, bantxo botako ditut. Iruditzen zitzaidan eri milagro handia, trampari gabe horren txintxo biltzea Danok. Bueno, lehen esan dut, azken gauza asko indira, lan asko, eta horrek datuetan bihurtuta esanek, zer lortu dugu, eta hobeto gaude edo ez, baina, datu asko espadira ere batzuk gaukita, esan dut, besetik hasi ginen ez, igual, lehen esan dut, baliabidea jartzen ditugula, esan dut iztegia, eta hori, aplikazio informatikoak adibidez, lehen SRS egotetik esan zagun 100%, gaur egun euskaraz ere erabili aldala. Beste gauza bada nork erabiltzen duen edo ez, baina bai behintzen baliabide bezala ipini. Eta hori ere, hizkuntza irizpideari esker izango da, ipinita dukalako Nova Grupen sortzen diren aplikazio informatikoak derrigorrez euskarazko aukera auki behar dutela. Eta erosten diren haiek ere aurreratuko dela edo preferentzia emango zaiola euskarazko aukera dauketen aplikazio informatikoei. Horretatik, azkenin gero OpenOffice edo Outlook edo honek derrigorrezkuk hizkuntza baten instalatu behar diren aplikazioak, ez da asko, 115 dauzka bakarrik instalauta. Eta hori bultzatzen gehiago erabiltzeko, baina badago resilientzia bat hori erabiltzeko. Batzar Nagusiko erabileran, azken irizpideari esker, kanpo eta barneko eginkizunetan euskara erabiliko dela, azkenengo urtetan 70%tik eta 75%tik gorako erabilera izan da. Eta ahozkoan, 85%tik gorakoa. Ezagutza datuan esan dut, hasi ginen, 3-75%tik, hizkuntza eskakizunei esker ere, izango da zati batetik, baina gaur egun 85%tik gora elebiduna da, eta azken urteetan sartu diren langile berrietan, 80%tik gora ere, izan dire euskaldunak elebidunak. Horrek albidetuko luke, azken edozein bilera, ez beti euskara eta erdera erabili beharrik euskara utzean einalizateo, formakuntza, prestakuntzak, zein barneko bilerak euskara seinalizateko. Ahozko erabilera datua, azken neurtuko duen 2013an azkena, eta oso apala iruditzen zaigun 85% elebiduna izan da, 140 edo 45 erabilera ailatzen zen. Neurtuta kaleko inkesta soziolinguistikoak eskatzen duten eta kalean erabiltzen dena, esango nuke ez dela hain emaitza txarra ere, baina hor zer eginik badago ere lan hizkuntza euskara bihurtzeko. Gero eskaintzen dira maila betetzen ez duten langile denei, eskaintzen zai prestakuntza euskaraz edo formazio euskara ikasteko, orduan 9 lagun daude, presentzialetan eta online bidezko ikasketak egiten. Formazioak eskaintzen dira euskaraz ere, lehen esan dudana ezagutza hundituz, azken formazioak eskaini aldira euskaraz ere, eta hortipe elebitan eskainitako formazioak 116 heltzen dira, eta kontutan harturik azken gure prestakuntza asko, formazio asko izaten direla oso teknikoak eta oso zaila dela euskarazko formazioak eskaintzea. Eta gero, adibidez, kontratak eta nominak eta beste hainbat gauza, kontratuak euskara utzean egiten dira. Hori da, esan dezagun, lehen hizkuntza irizpidea beteaz da gaur arte lortu den emaitza. Hemendik aurrera zer? Lehen Euslan deialdia aipatu daben horretan sartuta gaude, horrek emango digu 3 urteko behintzete plan bat, zer egin. Azken datu hauek izango da oinarritzat hartu eta horiek hobetzea, eta motivazioan eta ezagutzen eraginez erabilera hunditu. Nola? Honei jarraiki. Ez daukagu formula magikorik eta iragana erraza da pasautakoa asmatzen, datorrena ez dugu inok asmatzen da gupe beste izauko lana egin horretan eta behintzete eragine motivazioan eta ezagutzen erabilera hunditzeko. Mila esker.
Kontseiluak berriki azaldu du hain eskuartean duen asmo berri bat, ez dakit, bideotatik joango zaran, edo hortik aragoko nobedadeak ekarri dituzu. Nobedaderik ez, horratzeko modukorik ez, baina hori kokatzen dalako lehen komentatu dut, ukaslaketa bati ekin geniola, 2009an, eta horrein fruituak edo 2013an arkeztu genituen Arrasaten lan mundua euskalduntzeko konferentzia. Gure, eta hemen ere asko aipatu da ez, azkenean lan mundua zari garenean, hor eragile handana dago, alegia, lan mundua euskalduntzere benetan hor sinergia lortu behar dira, eragile asko dago. Gure lehen lana, edo gure buruari jarri genuen lehen lana izan zen, identifikatzea zein diren gure ustez lan mundua euskalduntzeri begira oden aktore garrantzitsuenak. Eta, lau aktore hor aurrikusi genuen, bat langileria, eta langileria bai norbanako gisa, bai bat eragile gisa sindikalgintza izango genuke, bestetik enpresak, eta enpresario gunean, enpresak, kooperatibak eta barrekoak, bestetik instituzioak, eta gero bestetik noski norbanakoak, norbanako horrez horremeste langile gisa, norbanako kontsumitzaile gisa edo bezera gisa. Orduan ikusten genuen mehetan, lan munduan urratzera jengarriak emango badira, multzo hoietan edo multzo hoietan kokatzen diren eragileen bai pentsamenduetan, bai jarretan eta bai portaeretan eragin beharko genukela. Hortaz, etorkizunari begira gure jarduna eta kontseilua bat eragite lana edo gure buruari definitu duen inkizuna eragite lana dela kontuan hartuta, saiatu ginen identifikatzen lau multzo hoietan ze jardun edo nola egin genezakeen eragiteko. Lehen gara izango litzateke enpresena, horre badakigu edo horra aurre ikusten da, zein izan beharko litzateken enpresetan hizkuntza kudeak eta egokiak, urratzen beharko litzateken eta bar, baina gurea beste bide batetik joan zen gutxienez lehentasunetan. Lehen eta aurreko astean aurkeztu genuen, euskaragileak enpresa batzora, iruditzen zaigulako, hemen azken hamarkadetan izan direla, plan aurreratuak burutu dituzten enpresak, eta gainera bereiekin bildutakoan presutasun bat ikusi izan beraien aldetik egile izatetik eragile izatera pasatzeko, eta guetzat hori oso aberatza zen. Esan bezala, urte bete daramagu beraiekin lanean, ikusteko nola bihurtzen ditugun enpresa horiek ere eragile, beste politika batzuetan, beste erbaki batzuetan eragiteko, eta geure buruari hainbat helburu jarri genizkion. Lehenik eta behin, esan bezala, enpresa horiek eredugarriak dira, eta uste dut hori ere transmititu behar dela, transmititu behar dute, beraientzat zer izan den, edo zergatik hartu duten erabaki hori, eta nolabait, zentzu honean beti ere nolabait kutsatu, enpresa gehiago erakartzeko, enpresa gehiago urrats hori emateko. Bestetik eragitea, eta hor ere kokatzen dugu Euskaragilea batzordearekin gau neskeria praxiari ekin diogulako, eta orduan erabaki da, enpresa horiek guztiek hainbat hornitzaile partekatzen dute, kanpo hornitzaile eta hortaz, beraie guztie batera eskaera komuna egin eskero, alegia beraie kanpo hornitzaile dagokienez zerbitzuak euskaraz nahi dituztela, batek eskatuta agian zaila da, baina 13 enpresa handik edo operatiba handik eskatuta, seguramente errezagoa izango da. Horregatik hor kokatzen genuen beraien eragiletza. Eta, beraien ereduak ere nolabait lau ezta zabaltzera, gehien bat esan dakoaren gatik. Beraien askotan, enpresoiek adierazte dutelako zonako onurak ekarri dizkien Euskara Plana aurreratuiek abian jartzea. Eta bizaigu hori nahi eta ez zabaldu behar dela. Horta esan bezala, enpresei dagokienez, hor dakago erronka nagusiena. Langilei dagokionez, hor daiteke betiko aldarrikapena, langile lan egiteko euskaraz lan egiteko dakatuen eskubidea eta bar, guire etzen gorre ere praxira joan behar dela. Horregatik egiten zaigu hor, langileen bilgune izan daitezkeen sindikatuek ere nolabait parte hartze aktiboa hartu behar dutela. Bai hitzarmenak sinatzen dituztenean, eta barrekoetan, hor ere euskara nolabaiteko zentralidadea kokatu behar dela. Egia da, gaur egun eta gure esperientzatik partekatuz, zaila dela, sindikatu guztiekin batera, alako jarduerak aurrera eraman izatea, beraien arteko harreman gaiztotuek ez zutelako gehiagei laguntzen, iruditzen zaigu, elkarrekin espada, gutxienez, kontseiluen ikuspegitik bada, aldebikoen bidez, alakoren bidez, bereik ere eragile izan daitezen. Lehen esan dakoa, lan mundua euskara normalizazio prozesua, prozesu partekatua da, eta apur bat, hemen denbora guztian ari gara elkarrana lankidetza, eta horrela izango da, alegia eragile guztion, kompromisoi esker egingo da aurrera, alegia batek bakarrik ezin izango da. Gu nahi dugu gutxienez, hor dauden estamentu horiek ere eragile bihur daitezen. Hirugarren zutabea, lehen esan dagoa, bezeroak edo herritarrak, bezero edo kontsumitzaile garen einean,
askotan hitz egiten da, ahalduntzeaz, eta korrikaren azken helburu hori izan da, euskaldundu, hor ere kokatzen da, kontseiluak azken urteotan garatzen ari den dinamika, alegia euskaraz bizi nahi dut, alegia herritarrak ahaldundu behar direla, eta berak, azkenan dena ditugu gure boteretxoak hainbat eremutan, eta kontsumitzaile gisa ere, boterea izan dezakegu, eta botere hori baliatu beharko genuke. Nola, batetik gure kontsumo ituretan, hori argi dago, baina gero bestetik, enpresei ere eskaera zuzenak eginez, zerbitzuak edo produktuak edo enparauak euskaraz jaso nahi ditugula. Hori agian zaila da, norbanako gisa, halako planteamendu bat egitea, eta horregatik, espero dugu, berandu baino lehen, horre badakagulako dinamika bat burua, nolabait, saretze bat izatea, legia norbanakoen saretze bat, batetik indar handiagoa egiteko, eta gero herritarrek ere ikusteko, kontuetan bakarrik ez daudela. Eta kontsumitzea ez ari garenean, ez naz bakarrikari norbanako ez, zaiut horrere, badako guburuan, azkenean danok izan gaitezke lobby ekonomiko txiki bat, maila batean edo bestean. Segatik ez dugu erabiltzen guk botere izan ezakegun gune horiek gure eskareak aldarrikatzeko eta horren ondoriozko portaerak izateko. Euskal bizi nahi hor kokatzen dugu. Eta ez egu, sektore sozioekonomikoan hor esploratu beharreko zerazko jardunazko egon daitezkela, eta horri ekin behar zaio. Eta azkenengo zutabea, instituzioena... Eta oso labur mesedez. Bai, tita. Instituzioi dagoenez, apurat lenguarekin lotuta. Guk hor kokatzen dugu bi, erdun bideokon behar dela, batetik sustapen bidezko politikak. Gero bestetik ere arau bidezko, zaigu hoieko haindik ez diela gehiago esploratu, eta smart nahi dut, alako erabakiak atu izan direnean gutxien Euskara planetan ondorioak egon diela, eta nahi dut zaigu hori esploratu beharrekoa dela, hor daude, eta esperientzak egon dira, bai kontratazioetan hizkuntza klausulak eta barrekoak esartzea, iruditzen zaigu neurri eragingarria direnak, horietako asko ginolako kosturik ez dagatenak, eta nik uste dut ere, baliabideen kudaketa egokia ere hortik bideratzen, lehen ere Mikelek apatu du, obari fiskalen, hori uste dut aldarrikapen historikoa izan dela, ez da, laguntza modu ezbegitara egin daitezke, eta egin aurrela egin da, nik uste dut enpresek ere beste perspektiba batekin nengo dituzte Euskara planak. Gutxi gora bera, horre dira guk aurrekusi ditugun lau zutabeak, eta hori eragitari begira lan egingo dugu. Eskerrik asko. Pistean oia traste. Viaje aprobetxatuz, orain aurrezten ari gara minutu guztiak zuentzat dira, beraz, ez beraientzat baitzik eta zuentzat. Gaia, sei hor, emesez. Gai egin zabala izanik, Patxik esaten zuen eraginkortasuna, ni erabat ados nago. Ni azkenean gaur erabaki jartzea paperean, kudeatzaile paperean. Eta lortu behar dudala nire entolakuntza euskaldunago izatea. Orduan ni zeri behiratzen dio. Nik uste dut metodologia falta zaizkigula, hobetu behar ditugula metodologia, badaude baina asko zero hobetu behar ditugula, hemen aurkezten dut, ni neure buruarentzako erabiltzen dudan bat. Esate bat, nire ustez, lau aldagai daude enpresa bat euskalduntzeako unean, eta dira norbera, erabiltzen diren tresnak, norekin ari diren barruan, bilerak egiten diren eta bar, elkarrekintzak barruan, eta elkarrekintzak norentzat egiten duen kanpoan. Norentzat hori, ikusten duzu, dutenak ezabatuta daudela, gaur ez dut aztertuko, hor bezeroak hornitzaileak, Paulek eta aipatu ditu hainbat ekimen, eta bezeroak eta badauleoak, kontsumitzaileen lege eta bar, Jorge zuzendu zuen ikerketa batean esaten du. 154ak ezagutzen duela, eta 122ak betetzen duela. Oso atzian, eta oraindik pentsatzen dut egingo dituzuela, alegin batzuk hori hobetzeko plan batzuk zehaztuko dituzuela, baina aurtengo emaitza da, eta oso emaitza apala txarra. Naiz hor sartuko. Sartuko naiz beste hiruan, baina guzti horrek du mezua, giroa. Eta ez da giroa. Giroa berez datorren gauza, ni bezua deitzen diot, zuzendaritza eta enpresa antolakundeak transmititzen duen giroa. Gu danak eragilea gara, pentsatzen dugu halako problemekin topatuko garela, eta hemen daude kombinazio batzuk, botorrea. Esate bateako, norbera tresnekin, norbera lankideekin, edo norbera lankideekin tresnak bitarte. Ez dut uste gehiago dagoenik. Eta hor dauz kombinazio batzuk, horri pini dut, bat euskalduna danean, 0 erdalduna danean, eta 0,5, tira, erdibidean dagoena.
Eta jakina, hori dira posibilitate guztiak, eta hemen lan egin beharra dago, ze hemen maiztasunak ez dira berdina. Esate baterako, gure organizazioan, ABC horretan, 000, nire negozio unitatean, esate bateago ni zuzentzen dudanean, imposiblea da. Nire kudeak eta junda hori egon ez dadin. Guk ez du, kontratatzen inor euskalduna ez dana. Inorrez. Ez da pentsatu ere. Eta hobesten ditugu euskeaz funtzionatzen duten lantresnak. Dano bateko ordezkariak esan duen bezala xe. Orduan, juten gara hortik, kudeatuz eta erabakiz, murrizten maiztasunak edo handitzen beste maiztasun batzuk. Xe horre. Horra estapen batzuk egin behar dira. Kombinazio bakoitzaren maiztasuna esate bateago norbera tresnekin, asko sarriago gertatzen da, norbera beste batzuekin eta tresna bitarte baino. Ikerketa txiki bat, lagin txiki batekin egin dut, eta gero ikusiko duzu emaitza. Aztatu behar da alde horretatik. Kasu ezberdinen probabilitatea, 000 edo bat probabilidad ezberdina da. Gasteizko Mercedesen 000 probabilidad handiagoa da, Berritxuko Zikautxon bat baino. Orduan, hori ere, norbeak ezagutu behar du bere organizazioan zein dan, eta beraz, zuzendaritzatik erain. Pertsonen jarrera, horria nahi sartuko, ja berez datorren organizazioak, mezuak egin dezake. Hau da, hainbat urtean zehar, hainbat momentutan, zuzendariak arduradunek eragiten dute pertsonengan, zela daukak, tresna, ze bertsio daukak, eragin leike, baina, bueno, tira, hor pertsonen jarrera, estudioan pentsatu dut, danak jarrera honekoa direla. Eta enpresaren mezua ere, estudioan egin dut jarrera honeko enpresetan. Ez dut aurkitzu kontrakorik, edo naiz atrebitzu juten kontrako mezua edo mezurik ez daukan enpresa baten gana. Eta egin dut jarrera hona dakan enpresan gana. Eta orduan, posibilidadeak ditudanak esplikatuko, 5 minututan ezinezkoa dalako, baina emaitza da, nire estudioan norbera tresnarekin 40 aldiz gehiagotan ari dela, norbera beste batzuekin bilera batean eta tresna batekin bitarte baino. Eta halako astapen bat eginez, nun 113 organizazio lagin horretan, gehienez, espero daiteke euskeraz denboraren 113an jardutean. Orduan batzutan, esaten dugu, gure antolakuntzan 120, 115 egiten da. Bueno, jakin behar da zure topean nun dagoen. Ez dut ikusi, ez dut ezagutzen metodologiaik asmatu behar izan dut, nik behintzat ez dut ezagutzen, lagungarria izango litzateke. Jakitzeko nun gauden, laguntzeko planifikatzailei, eta bar. Eta beraz hortik atatzen da zate bateako 40 kasu tresnarekin dala, eta gero ABC ere tresnarekin dala. Zer gertatzen da? Jaurlaritzako euskera softwarea juten zara? Bueno, OpenOffice dago, baina LibreOffice ez dago. LibreOffice euskeraz 4.2 bertsioa 5.0 dagoenean. Microsoft Office suitea badago 2013ko ipini berri, baina ez du funtzionatzen erabat. Microsoftea joten duzu eta ez du funtzionatzen erabat. Excelekin talka egiten du eta iztorratu galarazi egiten dio funtzionatzen. Bertsio batzutan badabil, beste ez dakigu zergatik, beste batzutan ez dabil. PDF-a kudeatzeko programa katalanez galegoz daude, euskeraz ez daude. Argazkiak, grafikoak lantzeko JIM dago euskeraz, baina ez dago besterik, ez dago beste aukerarik. Makinak kudeatzeko zenbakizko programak Fagor dago. Siemens, Heidehain, Fanuc, ez, eta bar. Eta norberak hartu behar ditu erabakiak. Zateateko, IMH-ek AFM-ko edo, makina eraikitzaile batekin diseinatzen gabiz, datorren urtean merkatuan egongo den eskoletako, lanbide heziketako eskolentzako multiprozeso makina bat egongo da merkatuan, eta erabaki du Fagor kontrola ipintzea. Bertakoa dalako bai, baina baita ere euskeraz ahalbidetzen duelako lan egitea makinarekiko. Eta azken finean, zerbitzuak dauka 170ko pisua Euskal Herriko ekonomian. Enpresak, industriak, 24, 23. Langileen erdiak baino gehiago pantailekin jarduten dugu. Orduan, nire gaurko mezua motz baldin bada, askoz gehiago esan ezakeen, baina uste dut tresnerian askoz ere gehiago inbertitu beharra dago. Baton batek, patxik uste esan duela, 2012tik 16 bikoiztu indirela diru laguntzak, eta.
arlo honetan nik uste ez dira bikoiztu behar askoz gehiago egin behar direla, bestela galerazi egiten dugu tresnekiko eta horren bidezko elkarrizketa guztiak euskaraz egitea. Euskaraz lan egiten duna, makinarekiko errazago egiten du gero lankideen artean. Erdeaz ari dana makinarekiko gero lankideekin erdeako joera du. Eta orduan, kudeaketarako azkoinak, torlojuak, hau etxe direla uste dut, maiztasun horiek, tresnen egotkitzea, eta horretan ere lagundu beharra dago. Azkenik, eskaera bat. Agortu dezu lehen izan euken minutua. Guk formaziorako liderra gara IMH-en industriarentzako formazio teknikoan. 600 bat enpresa pasatzen da urtean zehar hemendik, 2000 isa 3000 langile kurso motzak eta teknikoak jasotzera, euskarazko oferta bat baukagu, baina bauko problema bat. Hor arlo horretan ez dagoela gauza lerro handirik, baina hor ere balego, egongo lirateke hainbat jende etorriko litzai. Esate bateako, ezin dugu 8 baino gehiagoko ikasle dun, gutxiago ikasle dun kurso atea diru galtzen dugulako. Orduan erdera pasatzen dira. Eskaintzen duzu euskaraz eta apuntzatzen zaizkizu 6. Eta erabaki behar duzu. Dirua galtzen dugu edo kendu egiten dugu eta erdaltaldea pasatzen dugu. Halako problema mordo bat daude enpresetan, oraindik ere planetan eta legeetan edo laguntzetan edo testu inguru horretan ikusi ez direnak edo behintzat soluzionatu ez direnak. Eta orduan eskaria gehiago metodologia reala, erabaki txiki horietara jutea eta ikustea zer benetan gertatzen da, orokorrian, beharrian, pertsonan gogoa, eta hori ere ados, baina. Azkoina, torlojua, zenba buelta eta zein ikutu behar den. Hoxe da nien. Barkatuko diazue diskriminazioa, baina bere etxean hartzen gaituenarekin beti izan berde pixka malgoagoa. Tira. Bueno, nik beste leku batetik begiratuko diot, PowerPoint bat prest badut, baina ez da erdibidean dabil nonbait. Kontua da, banuen irudi bat, ikusteko Gipuzkoaren kasuan langabezia non hasi den gehien urte hauetan. Eta hazkunde proportzional handien, grafiko horretan, hainbat buleta agertzen ziren, eta hazkundearen arabera, Gipuzkoan gehien hasi diren herri horiek, ez ziren Donostia eta alakoak, ez ziren Ataun, Errezil eta alako herriak. Azken baten horren atzean zer zegoen. Lurgune euskaldun horretan, zegoen taller mekaniko bat, edo alako beste enpresa bat itxi, eta herriko 10 langile, 15 langile, kalera, eta horrek bikoiztu, hirukoiztu langabezia, ezta? Hori lotzen dut lehen esandakoari. Hau da, aro aldaketa batean gaude, aro aldaketa horrek egitura produktiboen aldaketa erabatekoa dakar, eta beraz, aurrean izan dezakeguna da, guztiz euskalduna den populazio bat, lurgune euskaldunekoa, hainbat kasutan, ez noski guztietan, hainbat kasutan kale gorrian geratzea. Kale gorrian, alegia, lurgun euskalduna profesional gutxiagorekin, edo, nahi baldin baduzu esan, balio erantsia handieneko enpresak beste eremu batzuetara eta beraz euskaren erabilera apalagoko eremuetara. Hori esan da, sarrera hori esan da, eginda, beti gogoan dut, nola Txilarrek aipatzen zuen Irlanda, Gales eta Finlandiako esperientziak eta behin eta berriro Galesekin gogoratzen nola, hain zuzen ere sartu zituzten Londresko enpresa kudeatzaile buruak, iztun elebakarrak nagusi ziren eskualdetan. Eta beraz, ekonomia sustatu zuten bai, baina ekonomia sustatzearekin batera gaitasun erdal, gaitasun profesionalak. Abia puntu horretatik, beraz, zer egin? Bat, esango nuke, ezinbestekoa dela eskualde guztia berdinak ez badira ere, ekonomia endogenoari leku berezi bat ematea. Hau da, bertan sortzeko gaitasuna dagoen horri, politika publiko bereziak eskaintzea, izan daiteke landagarapenari eta nekazaritzarekin lotutakoak, izan litezke bestelakoak. Baina ezinbestean, ekonomia endogenoak lurgune euskaldunean babes publiko jakin bat eta plangintza jakin bat lortu ezkero, lortuko du arlo horretan espezializazio maila garrantzitsu bat, eta beste populazio horri euste hor. Eta bigarren neurri garrantzitsua, ezagumenduan intensiboak diren jarduerak erakartzea, eragitea, eta nahi baldin bada gaur egun dauden hoiei eraldatzen laguntzea.
hain zuzen ere ezagumenduan intensiboak diren sektore horiek gai direlako lanpostuak sortzeaz gain eta kalitatezko lanpostuak sortzeaz gain, gai direlako talentua erakartzeko. Talentu hori, biztan denez, euskaraz diharduen enpresa bat baldin bada, erakarriko duen talentua biztan denez, bateragarria izango da filosofia horrekin, baita beste lurralde batzutatik ekarri ezkero ere inoiz lankide edo bisitariak. Nik bi neurri horiek azpimarratuko nituzke. Hala ere, aukera osagarri batzuk ere ikusten dizkiot, horietako bat espezializazio sektoriala. Asko hitz egiten ari da gaur-gaurkoz, eta Gipuzkoan maiz aipatzen da, ezta tokian tokiko espezializazio sektoriala. Baditugu aukera horiek ere Lurgune Euskaldunean. Bertako ez industria ehunean bakarrik. Badira, elikagaiekin, turismoarekin, beste zerbitzu batzuekin lotutako gaitasun oso bereziak han bertan bakarrik direnak. Hor beharko lirateke politika publikoak espezializazio hori sustatzeko beti ere aintzat hartuz euskaraz eginak izango direla. Bigarren helburu garrantzitsu bat, gaur-gaurkoz dauden enpresei eutsi. Eta enpresa horietako batzuk biztan da itxiera eguna idatzia izango dute, jarria izango dute, baina behar bada beste batzuk ez, eta hor mereziko luke azterketa egoki bat ikusteko zeinetan behar bada parte hartze berezi baten bitartez eta bereziki gainera borondate eta euskalduntzeko borondate irmoa duten horietan bi faktoreak uztartuko balira, etorkizuneko aukera eta euskaraz lan egiteko aukera, izan dezaten bigarren aukera bat, ezta? Hirugarren aukera lan praktikena. Lan praktikak nolabait ere uztartzeak Lurgune Euskalduna euskaraz diharduten jarduerak eta edozein lurraldetatik desplazatu nahi duen gazte hori euskaraz praktikak egitera niri berdintze tafailatik baldin badator ere, horrek ere sortzen du nolabait ere bai barrura begira eta bai kanpora begira eragin berezi bat. Harrera egitasmoak. Herri hauek populazio asko hartu dute urte hauetan. Asko eta asko gaztea ez ezinbestean bertako euskaran ezia, ez bertako sare sozialean, baina behar bada inguruko herri batetik, behar bada eskolan euskaldundua, baina euskaraz lan egiteko gai dena, hor harrera politika egoki batzuekin, lor liteke nolabait ere bertako sare profesional hori euskararen bidera, etorkinen kasuan, eta etorkina diot, auzoko herriti datorren ari buruzari naiz, euskararen bidera ekartzea. Eta azkenik horrekin guztiarekin profesional euskaldunak erakartzea. Gaur-gaurkoz Lurgune Euskaldunean, zesanik ez deba barrenan, zesanik ez deba goienan, hainbat kasutan, badaude punta-puntakoa diren enpresak. Behar bada horiek talentua kaptatzeko eta euskaraz lan egingo duen talentua kaptatzeko laguntza hildo bereziak beharko lituzkete, joan etorrian, bisitari gisa, egituran txertatzeko profesional moduan, baina badute nolabait ere bere biziko gaitasun bat, gero sektorearen beste lurralde eremu batzuetan ere euskal profesional euskaldunak eramateko, ezta? Beraz pixkat horiek ideia nagusi bat zein da Lurgune Euskalduna sozioekonomikoki eta ez instituzionalki edo administratiboki, sozioekonomikoki ere ahaldundu egin behar da, gaitasunak eman behar zaizkio baditu, baina garaiak oso bizkor aldatzen ari dira eta euskara ez da berezeki aldaketa honetan eta industriari eta teknologia berri lotuta lehen puntan ibiliko dena. Beraz, hor badago zeregina. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jorge. Zorra berdintzen aleginduko naiz, Nerea, lortzen dudan. Aurrera begira zer, beraz, gure ikuspegitik, horren esan dago, eta hemen berrin baino gehiagotan atera den ideia. Plangintzaren eraginkortasunean sakontzea eta alegia bereziki emaitzako betzea. Noski, alde batera utzi beharreko helburua ez da, hizkuntza plangintzaren eremua gerozta gehiago edatzea, gaur egun lanitzen dauden 418 enpresa egoitatik askoz ere urrunago, askoz ere eremu zabalago batera iristea, baina hori ere, gure ustez, emaitzako betzearen baitan dago. Emaitzak eskaini behar ditugu, eredu fidagarriak eskaini behar ditugu, horrela lortuko dugu zabaltzea. Eta horregatik, maila teorikoan jardutea baino, nahiago nuke lehen iragarri dizuedan bezala, Euslan programari buruz pixkat xehetasun gehiago ematea. Gogoeta kontraste aldi luze baten ondoren urte bete, baino gehiagoko kontraste eta lanketa bat dago.
Euslanen atzetik, Euslan deialdia uztailean argitaratu zen, eta horren aurretik urtebeteko lana eta kontrastea dago, eta kontrastea, besteak beste, kontseiluak berak eskatuta apirilaren 29an bilera bat egin gendun hizkuntza aholkularitza enpresekin, eta hor ere azaldu gendun, beraz badago enpresekin ere lan eginda, desente, beraz badago hor kontraste lan bat, eta horregatik gaude lasai eta seguru ematen ari garen urrats honetan. Eta helburu bikoitza, azpimarratuko nuke Euslanen helburu bikoitza, batetik lanitzen kulturatik datorren helburu bat, industria enpresetako lan hizkuntza gisa euskara gero eta gehiago erabiltzeko prozedurak eta praktikak diseinatu eta gauzatzea. Baina horrekin batera, eta horren pare berean, ez urrutik, alegia ez maila apalago batean, bigarren helburu badago, eta da Euskal Jaurlaritzak alor sozioekonomikoak bideratzen eta hemendik aurrera bideratuko dituen ekimenen eraginkortasuna areagotzeko ondorio eta ikasbide baliagarriak ateratzea. Beraz, eredu eraberritu bat elkarrekin lantzeaz ari gera. Hori da asmoa. Erabilera modu iraunkorrean areagotzea eta bermatzea plangintzaren eta ekimen guztien gune-gunean jarrita. Eredu eraberritu bat. Eta Euslanera bueltatuta, Euslanen praxiara bueltatuta, 2017an amaituko den programa pilotuan parte hartzen ari diren honezkero. Enpresen zerrenda berez da esanguratsua eta errepikatu dingo dut azkar. Alejandro Altuna, Batz, Zikautxo, Koprezi, Danobat, Eika, Elai, Goizper, Maier, Matzerreka, Orkli eta Ulmatzie. Guztien artean 5.000 langiletik gora. Eta programa honetan parte hartzeko baldintzak zinez izan dira, esango nukenik, exigenteak. Baldintza benetan exigenteak izan dira. Oso helburu obsesiboa izan delako, helburuen lorgarritasuna bermatzea sortze beretik, lehendabiziko unetik. Eta baldintza horiek izan dira exigenteak alor guztietan, bai enpresa horietako bakoitzaren hizkuntza kudeaketaren ikuspegitik, bai lortutako mailaren ikuspegitik, alegia emeren 3. ardatzaren arabera lortutako euskararen erabilaren indizen ikuspegitik, baita plantillaren ikuspegitik, plantillaren osaeraren ikuspegitik, alegia langile euskaldunen kopuruaren ikuspegitik ere. Lehen patxik aipatu du, baina goraziko dut, guretzako, Jaurlaritzarentzako, programa importantea dela baita ekonomikoki ere, 904.000 eurotik gora jarri dugu, honezkero, esleitu ditugu honezkero 3 urte hauetarako. Baina programa pilotu honen ezaugarri nagusiena elkarrekin ikastea eta ezagutza partekatzea da. Hori esan den. Eta horretak lehen urratsa da enpresa bakoitzaren errealitate eta berezitasunaren araberako ekintza planak egitea. Hori da programa pilotu honen berezitasunetako bat. Plangintza ez dator kanpotik. Kontua ez da inon laborategi batean sortutako plangintza eredu esan ezagun abstraktu bat inora adaptatzea edo inora eramatea. Baizik eta enpresa bakoitzaren errealitate eta kultura eta ezagutzatik beretik abiatzea elkarrekin planifikatuz, elkarrekin ondorioak ateraz. Eta hor bada beste gauza bat, beste baldintza bat, enpresa guztiek eskaera egitearekin batera onartu dutena. Eta da, enpresaren estamentu guztien onespen, plangintzaren eta programaren onespen esplizitua. Ez teorikoa, baizik eta esplizitua. Zuzendaritza mailatik azkeneko mailaraino. Hori gabe uste dugu ez dagola ezer, ez dagola aurreratzerik. Horrekin dana egin daiteken bezala hori gabe gure ustez ez dago ezeririk. Azkeneko ideia bat botako nuke, beraz guretzat hemendik aurrera zer, hemendik aurrera emaitzak hobetu, lortutakoa egonkortu, lortutako helburuak iraunkor bihurtu, izan daitezela, sartu daitezela enpresa bakoitzaren kulturaren gune-gunean, eta beraz hortik aurrera eskaini dezagun eredu erabilgarri bat enpresa guztientzako eta lan mundu osorako.
Ederki, guztion artean 4 minutu lortu ditugu galdera erantzunetarako. Ez da uzta handia, baina hemendik aurrera Edurneri dagokio gaiztoaren egitea denboraren kudeaketarekin. Galderarik balego, eskatu hitza, galderarik edo horrik daukanak. Inorkez? Neronek egingo diet bat. Ez, nik galderaren planteamenduan egindako azken gogoetaren aritik. Jakin nahi nuke, hemen ditugu araua baliabide publikoak, testu ingurua eman digun solaskidea, metodologia zezezik praktikaz ere aritu dena, eragilea, nagusiki praktikaz aritu dena, baliabideak eskaintzen dituena, une honetan hemen aipatu diren erronkei aurre elkarrekin egiteko badago fororik behar bezain besteko elkargunerik baduzue edo bakoitza erreferentzia amankomunak izan da ere dabil pixka bat bere bidetik. Ez dakit nondik kasi nahiko zenuketen erantzuten, norbaitek erantzun nahi baldin badu. Eta mikroa ere ez dakit, hortxe. Ni ez den naiz erantzuten, horla, zuk aipatu duzun bezala fororik edo egiturarik, ez dakit, esango nuke ez, baina esango nuke baiz gure aldetik azkenin guk ezautzen ditugu, azken baten, Euslandi aldixen parte hartzen dugu Eusko Jaurlaritzarekin batera, beste enpresa batzukin, azken helai, grupo bat, talde bat izango gara hor, elkarlanen izango garena, lehen ez dut aipatu, baina guk azken eskola formazion dual hortan deitzen den eskola bat daukagu han sortuta eta hortan eztabaidarik izan izen, hori euskaraz izango zala, euskara utzaz jarraitzen dugu, orduan IMH-ek elkarlanean dauden ikasle horiek IMH-etik gero, han euskaraz jarraitzen dute eta horretarako dokumentazio eta behar guztia lanek itxiki eta hortik jartzen genduen. Azkenin baten, batetik espadaztek ezagutzen gara eta aprobetxatzen gara bata bestean gandin. Ipetze dut, elkarlana hor badagoela. Modu informalean baldin bada ere, aurrera gutxi gora bera bide beretik zoazte denak. Hori izango nuko bai. Nire ustez, kasu honetan, alegia, praktika oroar sektorial bati begirari garenez, hemen nire ustez garrantzia handiena hartzen duna da, benetan eragiletza efektiboa izango den tokian tokiko agentekin zuzeneko harremana lantzea, eta helburu oso zehatzak dituen harremana lantzea. Hori da Euslan esate baterako, hori egiteko foro operatibo bat da Euslan. Bestelakoak ere badaude. Lanitzek berak, lanitz programak berak badu forotik zerbait. Azken batean hor enpresak daude, baina enpresetan, kasu askotan, gehienetan esango nukenik, aholkularitza enpresak ere ari dira, bertako bai kudeak eta planak eta bai euskara planak lantzen, eta hor jasotzen da urteroko feedback bat emaitzen eta proposamenen inguruan. Eta gero, gainerako alor batzuetan, lehen aipatu da, lehen atera da izpidera, konsumitzaile eta erabiltzaileen inguruko praktika horretan hor ere balantzen ari gera, balen esan dudana, eragile zehatzekin akordio oso zehatzak, laizter sinatuko da hainbat Euskadiko erakunde finantziero garrantzitsuenekin hitzarmen bat, lankidetza hitzarmen bat Jaurlaritzarekin, torriko dira, irailaren hasieran egintzan Bilbon 34 merkataritza alorreko, nagusiki merkataritza alorreko 34 enpresa traktorekin bilera bat, hortatik ere aterako dira lankidetza hitzarmen oso operatiboak oso espero dut denbora tarte laburrean. Beraz, estilo hortako lankidetza da gure ustez sustatu behar dana, alegia alor bakoitzen zenolako premiak dauden identifikatu eta tresna zehatzak sortu alor bakoitzerako. Netako bi maila daude. Goazen esate aurreratuak, eta horiek gutxi dira. Aurreratuek badakite planak finantzatzeko bide badagoela, badakite aholkularitza batzu daudela, aholkularitza horiek lan handia egiten dute ezagutzaren transmisio, metodologien transmisioetan eta
ikasitako ikasgaien aplikazioetan, bakoitza bere sekretutxoak dauzka, bere metodologiak eta bar, baina, bueno, arlo horretan bai, baina kontuatzen zara, enpresekin gure lantaldeak igual ongo da 200 enpresa ezberdinekin urtero. Eta kontuatzen zara, gehienek ez dakitela ezer arlo honetaz. Eta norbeak gu bultzatzaile aurreatua gara. Baina nire lankideak, gaur bertan galdetu dut, beren aplikazioak euskadi.net/euskara. Ezagutzen zute, ez dut horrela galdetu dut. OpenOffice, LibreOffice euskaratzeko nola itzen duzue? Eta inork ez du aipatu helbide hori. Bueno, LibreOffice ez dago helbide horretan, baina, bueno, aipaz ezaketen, software euskalduntzeko euskadi.net/euskara. Hain simplea dana, etzekiten, eta jende, gozen esatea aurreratua dela. Eta hola, tresna mordo batzuk, metodologia mordo batzuk, eta gauza asko egin daitezkeenak, jendeak ez dakizki. Gerentek ez dakizkite. Euskal Batzordeak daude aurreratuen diren enpresetan. Hau da, nahikoa etekin daukatenak ordu batzu liberatzeko. Beren eragin hori hola da. Eta beraz, arlo nagusi horretarako ez dago. Ez dago esfororik, ez dago interneten ipini, nire enpresa euskaldundu nahi dut. Ni neuk egin ahal izango nituzkeen gauzak. Nik uste dut ez dagoela horren erraz. Eta orduan, egoten zara, baina hori zero afizionatu lana ez da instituzionalki, ez da sistematikoki egiten den egin beharko litzaten lana. Eta nik arlo horretan nik uste dut aurreratu beharra dagoela eta zerbait ipini beharra dagoela. Baimena ari eskatu bertzaio. Hasieran batatu duzunari, eta ez dute lehen esan dudanez, lan mundua Euskalduntze begirez, nik lau eragile nagusiz, eta horien barruan ere, 11 daude. Asunak eta genuen izan zanatara genuen ondorioetako bat, alegia oso interesgarria izango litzatekeela lan mundua, alegia hor dauden agenteen nolabait zagi deitu koordinazio gune, bilgune edo benetan ertz guztiak edo ertz guztien inguruak partekatu izateko eta hor nola aurregin, nola egin aurrera definitzeko. Hala ere, hor bertan ikusten genuen gaur egun, zaila ikusten genuela, hainbat faktoreren gatik. Bai horregon zitezken borondateen gatik, eta bar. Baina egia da, talen esan dagoen gatik, lan mundua badituelako erpin asko edo agente asko daukalako, biziki lagunduko luke, alako bilgune, eta zute zaten hor ez erakunde berri bat sortu behar danik, baina gutxienez, bilgune bat egotea. Oain zer dakagu? Pues dakagu alako foroak, dinote IMH bezalakoak, edo alako foroak. Baina, egia ere bada hemen, eskertzekoa da, jendearen parte hartzea, eta baina elkarren ezagun gara guztiok, eta baitugu beste bide batzu gure harremanak jorratzeko, ez da? Orduan, ez dakit, guk zaila ikusten genuen, beharrezkoa bai, zaila ere bai. Foroak aipatuz, bada, beste foro bat, bere garrantzia daukana, nire ustez handia, kontu honetan, eta seguru asko pixkanaka beste funtzio batzuk asumitzen edo bere ganatzen joan beharko duna, eta da bikainen artezkari batzordea. Bikainen artezkari batzordean biltzen dira instituzioak, alegia foru aldundiak, jaurlaritza noski, eta enpresarien elkarte guztiak eta baita kooperatiban konfederazioa. Gertatzen da, orain arteko, eta hala dator gainera, dekretuz aginduta, bere eginkizun nagusia bikain nolabait ere zuzentzea da. Hortik zabaldu daiteke, eta nire ustez hori eginkizun dago, eta importantea da, zabaldu daiteke eragin eremua, eta hor dago ez foro gogoetarako foro bat bakarrik, oso foro operatibo izan daiteke zerbait. Korrika batean mikrofona alde hontara, ez korrika batean mikrofona eskatzen nuen, zu iritsi zebila azkartu hori. Lanekin ikuspututik ere, uste dugu foro bat beharko zala, Jorgek aipatu den hori egokia litzateke behar bada,
Eta gure kasuan beti bilten gara, eragile ezberdinetara joaten, atea joka, apurbet informazioa bilatzeko, edo askotan, gehienetan, informazioa emateko. Eta bai, faltan botatzen dugu horrelako, gaur bezalako egunak, batez be, nahiko aberatsak direlako, bai, ezagutzeko, eta beste eskaerak edo antzemateko ere, ez? Orduan, bai, eskartzen da olako jardunaldiak. Bueno, etxeko lanak jarrita amaitu dugu saio hau, berandu, baina mila esker zuei ere bai noski, baina eskerrik asko forotxo honetan horren ekarpen askotarikoak eta interesgarriak ekartzeagatik. Nik behintzat eskertzen dizuet eta entzulek ere seguru baietz. Eskerrik asko eta listo. Bueno, entzun dozuen bezala, hainbat ideia zabaldu dira, piztu egin dira, askok seguru ja buruan dituzuenak, beste batzuk agian berriak, eta kasu honetan, bueno, denbora pixkat pasatu bagera ere, nik uste merezi zuela. Egia da, jende asko zan, ekarpena handiarekin, eta azkenean bukatu denean, esan beharra dago, IMH-en bertatik, erronka hori ere somatu dugula mintegiarekin. Gaur zaudeten mintegiarekin. Hemen zaudetenak nolabait interesa daukazue, baina hor hainbeste enpresa daude ez dakibela existitzen geranik, hizkuntza kudeatzen danik ere, edo astirik ere ez daukatenik. Eta guk ere horren gainaino nahi dugu iritsi. Gure lanian gabiz enpresa txiki eta ertainekin, eta hor ikusten dugu behar handia, horrek saretzeko. Gu saiatu gera 10 urtetan, botatzen, baina jendeak maila hortan ez dauka denborarik ona etortzeko gu bezala hitz egitera. Ez dauka. Orduan pentsatu behar dugu beste formula batzuk eta nik ere hor botatzen dizuet. Prest nago lantzeko, prest gaude lan egiteko, baina merezi du hainbat gauza idea egiten oso onak, oso interesgarriak, baina erpin horietatikan beste bat izan behar du txikiak ere txikietan eragitea eta txikietan ez gara joango hizkuntzaren diskursoak injun behar dea, beraien gaiekin, eta beraien gaietan gaiak sartzera. Ez dute zer asmatu, baina, bueno, badakizue, gogoan naukan hori adierazteko, gure benetako erronka usten dut IMH bezala hor daukagula.